Gaur gauean saio beterano batek bere laugarren denboraldia ere egingo du. Gauero aurrerantzean Euskal Telebistako lehenbiziko katean hortxe ikusiko dugu bikote bat, urteroko bere saioarekin. Mihiluze, astera doalako. Ilaski Serrano, arratsaldeon. Hori. Ilaski, zer moduz, laugarren denboraldia hasteko puntu-puntuan zaudete? Bai, azteko gogoz gu hasita gauz lanien, eta egiz esan, egiten gauzena jenti egaz konpartitzeko gogoz, eta ja, etxeko guztiekin, klik hori egiteko gogoz. Bigarren aroaren laugarren denboraldia astera doa, Ilaski. Ez du ematen, baina denbora ere aurrera doa, Bai, bigarren aroaren laugarren denboraldia, eta berez pasatu da, egiz esan, oso giro nien gabiltz eta oso ondo inguratute gabiltz, eta kontuan izan da, aurretik sortzi denboraldi izan ziren, aurreko Miluzekoek bai, orduen, azkenien Miluze ezagutzen duguna, bi hamarkada pasatu die, eta, ezin guzturu hau, asko sentitzen dugulako eta asko sinisten dugulako egiten dugun zereginien, eta, hori baino pari handiz eurik esango nuke ez dauela. Eta bigarren aro honetan, ari zarete batetik lehenbiziko hartan parte hartu zutenak hartzen dituzu eta bestetik belaunaldi berriak ere, bai? Batez belaunaldi berriak, Eskerrak, bestela... Etorri da baten bat, aurreko Miluzen eta, oso saionak egindakuek, edo azkenien, oso oroitzapen honak eukiz hauinak, olako askorekin bat egin dugulako, gero, harreman pertsonalak existitzen die, eta horrelakuek egon ziren, eta orduen batzuk etorri die, errepikatzen, eta geu ikusten barriro eta hori dana, esango nuke zalantza barik gaztien terreno batala, eta gaztiek indartxu datozela, eta lehiaki oso gaztiek ikusiko zela, eta, azkenien guretzat oso posgarriz debe, bai, esaten dozkuielako, unibertsitatien esate baterako, eta ikasle pisuetan ikusten da biela, euren arteko lehia egoten da, klasekidiek datoz, gero eurek datoz, eta egiz esan, oso jente gazte, trebie, euskaldune, eta guretzat da plazer bat eure diatiek zabaltzia. Eta pasaden festbalean saria jaso duzu, Ilaski? Bai, saria jaso gendun, apurtxu bat, euskerizen ikusgarritasune eta kontuan okintzen, eta, jolastu egiten dugula gure hizkuntzarekin, jolastu egiten dugula gu garanarekin, egiz esan, formato originala da, Kike bera begontzan, Antxon eta Bizokaz sarizez jasotzen, formatu originala da, formatu, eurek batez bekikek eukitako, materialetik eta sortutako izan zan hasiera baten, gero, aldaketa batzuk egon diez, sasoiek beste batzuk dielako, bai oinarrize gu gara, gure hizkuntza da, eta hori saritu da, eta oso poziku. Eta urten ere zaku asko eta hundiak banatzeko prest? Ai, mesedez, nik nahi dut zaku asko eta txikizek. Gero batzutan pilatzen daskulako nor zaku handi-handize eta oso urduri egoten gara danok. Eta gero azkanien, lehiak eta beti irabazten zuen dirue beti da irabaztitako diru bat. Orduen oso ondo dator hemen gastatzeko eta momentuz zaku oso potolo bat egaz gabiltz. 20 edo hasiko gara, eta hau badu egorantzeten gabe, eta nik nahiko nuke nik neuk asko banatu. 5, 6, 7 edo 8 zaku banatu denboraldi honetan, eta ia posible da. Ilaski Serrano, mila esker gurekin izatearren berriz ere gogoratuko dugu, gaur iluntzetik aurrera, astelenetik ostegunera, Ilaski Serrano eta Antxon Telleria Mihiluzen ikusiko ditugula. Eskerrik asko, zuei beti lehiotxu ezabaltziaren, eta sorte onzo epe, bai, musu handi hona dan hori. Aio, Ilaski, lasten arte. Eskerrik asko eta goraintziak Antxonentzat, denan partez.